Zuriaren eskutik kargaturik gelitik erio bidaia egingo duzu eta gero ekitakez burua moztuko zaizu eta basotzera botatu da. Beraz, epaia urmoara eta berehala beteko da. Hala, bedi! Hor plazan duzuen trapujaleren gorputzetik, txokolatea eta galletak aterako dira. Jan eta edan ezazuen nahi adina, badago eta! Agur trapujaleok, datorren urtera arte, ondo izan lagunok!